Ikusiko dugu nola egin bideo bat adimen artifiziala erabiliz. Horretarako badaude tresna batzuk. Nik aukeratu dut Lumen Bost, nahiko simplea delako eta arin egiten duelako. Bakarrik idatzi behar dugu lumenbost.com eta abiatuko gara horrira. Beti bezala, sinatuko gara. Ez duguzten egiten Googleekin, orduan egingo dut, beste kontu batekin. Izena idatziko dut, emaila, eta pasaiz bat. Vale, kreate. Eta ez dit eskatuko joateko korreora eta ziurtatzeko korreoa, ordua zuzen, hasiko naiz egiten. Venga, badaude 3 aukera, aukeratuko dut iraguarrena, kreatea single video. Eta hemen baditugu ja plantilla batzuk egiteko. Aukeratuko dugu plantilla bat, gero aldatu alditugu irudiak baita ere, baina hasiera batean aukeratuko dugu plantilla bat. Venga, adibidez, hau. Hemen aukeratu aldugu tamaina baita ere, telefonorako, tabletarako, ordenagailurako, normalean, hau. Erabili hau. Eta hemen baditugu aukera batzuk orain. Lehenengoa da testua idaztea. Hartu aldugu web batetik, URL batetik, eta importatu, baina nik badaukat prez hemen testu bat, eta kopiatuko dut, eta itxatzi. ChatGPTri buruz eta horrelakorik. Venga, orduan, itxatziko dut. Eta gero egingo dut Convert Video. Baina Convert Video egin baino lehen, behar bada, bagitu aldiot zeo zer gehiago. Adibidez, musika bat edo. Berak ematen digu musika batzuk jartzeko hor bertan, igo alditugu baita ordenagailutik, nik egingo dut adibidez ordenagailutik igotzen, orduan, upload sakatu, eta upload musik. Sakatu eta aukeratu non daukasun audio hori. Nik hemen daukat, audio, ezin dira izan 2 mega baina handiagoak, orduan, kontuz horrekin, Venga, esango diot, upload, hor dago igotzen, eta orduan, itxarongo dugu, igo arte, Venga, badago igota, hemen agertzen da, audioa, orduan, sakatuko dut 2 aldiz, eta hemen kokatuko da, background music, audio. Hemendik aukeratu aldugu noiz hasi, jarriko dugu adibidez hasteko 9 segundutan, eta gutxi gora bera badaukagu ja prest, Venga, orduan, egingo dut, convert to video, pizka bat luzatuko da, behar bada. Badago eginda bideoa, Momentu honetan eginda dago guztiz. Behar bada aldatu aldiogu zeo zer, momentu batean, Eta orduan, behar bada media sakatzen badugu, gustatzen ez bazaigu irudi bat, momentu batean, adibidez hau da irudia, ez filmira osoa, baizik eta zati txiki hau, beste batzuetan da osoa, baina aldatu nahi badugu irudi hau, hartuko dugu beste bat, adibidez, venga, hau, 2 klik egin, klik bikotxa, eta hor deskatzen da. Baita ere testuak aldatu alditugu momentu batean, editatu eta aldatu testuak, Eta, beste aukera batzuk ditugu, baina honekin bada nahikoa da hasteko, Zuek beti bezala, aztertu alduzue gehiago, adibidez hemen GIFs, igo alditugu baita ere gure irudiak eta bar, estiloa aldatu aldugu, baina hori dira koloreak, hortik agertzen diren koloreak edo, beste estilo batean jarri, eta, beste gauza batzuk egin. Aztertu eta ikusi. Eginda dagoenean, egin aldugu preview bat, Beitu, hemen agertzen da, toast, esan nahi du ez duela aldatu musika edo, orduan, hemen agertzen da berriro toast, ez da gizergaitik egiten duen, baina ezabatuko dugu eta berriro jarriko diogu gure audioa.
Venga, eta berriro, pizka bat, beranduago, hasi. Venga, ikusiko dugu orain prebiep hori, orain bai musika audioa da. Venga, eta ja, behin eginda publikatuko dugu. Venga, agia luzatuko da pizka baita ere publikatzen, baina ez hainbeste, nik beste batzuetan egon naiz eta minutu luzeak, hemen bada minutu pare batean edo 3 minututan eginda dago, eta hemen badaukagu ja, momentu batean, prebiep bat, bale? Bale, hori ikusi aldugu prebiep, momentu batean baita ere linka kopiatu aldugu beste bati pasatzeko eta ikusteko zuzen, bale? Copy link egiten badugu, eta joaten bagara eta zabaltzen badugu beste leku batean, bideo hori zabalduko da, bale? Bueno, benga itxarongo dugu pizkatxo bat, ia maitzen duen deskargatzen. Bale, deskargatu egin du ja, eta frogatu aldugu. Sakatuko dugu, bideoan. Eta hor daukagu ja, momentu batean, gure bideoa eginda. Bale? Bueno, ikusten duzuenez, nahiko erreza, badaude gero beste aukera batzu baitare aprobetxatzeko, momentu batean hemen baldin bagaude berriro editatu aldugu bideoa, eta bueno, frogatu alditugu beste gauza batzuk bideoan egiteko, bale? Momentu batean gertatu alda, esatea aukera batzuk pro direla, beti bezala, bale? Eta eskatu hori ordaintzea edo, baina momentu batean nik frogak egin ditu gauza batzuekin, eta behintzat uste ditu gotzen gure audioak eta gure irudiak, orduan, bueno, nahiko ondo, bale? Ikonoak ere jarri aldira, baina guai pro direla, bale? Baina, bueno, egin frogak, bale? Egin frogak, bitu agertzen da premium, hemen, bale? Frogak egin eta ikusi, bale? Zeinetekina atera aldio zuen. Momentu batean montatzen da bideo bat, eta hori erabilera ona izan daiteke.